irratia. Egun honen entzule guztioi. Hemen gaude, Etxarriko San Donato eskolatik zuzenean bigarren ikasturtez. Ni Xabi naiz, LH bigarren mailako tutorea, baina gaur irratsaioko aurkezle lanetan ibiliko naiz. Bueno, lehen irratsaio honetarako laguntzaile apartak izango ditut. 4 haizetara irratian gaude, eta lehen saio honetarako aukeratu dugun gaia, udazkena da. Elkarrizketak, kantak, olerkiak izango ditugu, eta oraingoan ere jolastxo bat proposatzen dizuegu. Adi egotea eskatuko dizuegu, bai geletatik, bai etxetatik eta baita kotxeetatik ere, entzuten zaudeten edozein lekutatik. Izan ere, irratsaiaren erdialdean, LH lehenengo mailakoek lehiaketa bat prestatu digute irratian kontatuko dugunaren inguruan. Beraz, lehiaketan parte hartu nahi baduzue, ez izan zalantzarik eta eskolako telefono zenbakira deitu. 948 56 00 03 zenbakira. Gure irratsaiaz gozatzea espero dugu. Astera goaz! Ezpaingorrizta begiak urdin, bekain berde edo more. Eskuak lehun gorputzalirain, larrua gaztain kolore. Haizearen eskola zarrean, tornuz eginda kolore. Uda sargori negua ilun, arroz izanik auzoak, haize gainean zoa zoinutxik, ostoak dira pausoak. Pozalumatzen jostatzen dira, zure animan ursoak, amodioa egan zurzituz, izuak eta lausoak. Bueno, irratsaio apartoni hasiera emateko, aurre hezkuntzako 4 urteko ikasleak udazkenaren inguruko olerki bat errezitatuko digute. Aupa talde! Llama Andrea, elkarruzu berri, udazkenera, doak erori. Urritik zuaitzak hostoak erotzen dira. Zeparea, barrazkioa, barrea. Plisti, plasta, atxizka, atxiz, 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 atxiz. Kras, soak, azkenean. Kras, jazpian. Taritanta, brilla tanta. Jazutik, zerreka entzan da. Murru fidin faran, zuaitzako ker, ostoak egar, izalak link, ateak lan, aitorari txapela, aizeak eraman. Ja txipli txapla, baina txizki kaska, aizea firi firi, trumoia prum prum, imado, txera biarte agur. Sentimentuak sutan dijoaz, desioaren mendira, zentzu galduak infinitoan, zoramenu olde dira.
Aizue, zein ongi egin duten 4 urteko ikasleek, ezta? Gustatu altzeizue udazkenaren inguruan kontatu diguten olerkia? Ederra izan da. Jarraian, LH 3. mailako ikasleen txanda da. Beraz aurrera, sar daitezela! Zurrunkatu zame txakabeztuz gora bera kaletidua. Bi begi txikien tristura, alaitasuna da behar dutena. Herri oso baten hauzfo. Hemen ditugu presja da LH 3ko ikasleak. Orain arte igarotako eskolako ikasleen urtebetetzeak adirazteko eta udazkenean egon eta egongo diren jaiak zehazteko. Animo ekipo! Kaixo, guk LH-ko 3koak gara eta oraingoz egin ditugun ospakizunak aurkeztuko dizuet. Irailean berak eta Laiak ospatu zituen urteak. Azaroan Bilalek eta Firasek. Bizkotxoa jan genuen, abestu eta marrazkiak egin. Primeran jolastu genuen. Kaixo, ni Sakanako lehenengo festei buruz hitz egingo dizuet. Bizikleta eguna irailaren 22an igandea izan zen. Ziorditik hasi eta Huerta Arakilen bukatu, Ergoienetatik pasata. Kantauritik anegualdera, ume txiki baten irrifarra. Kaixo, nik gaur Sakanako 2. festari buruz hitz egingo dizuet. Etxarriko feriak urriaren 4tik 7 ospatu ziren eta animalia hauek zeuden. Behiak, behorrak, zaldiak, ardiak eta beste batzuk. Hortaz gain, eskulanak saltzeko postu asko egon ziren primeran pasa genuen dantzan. Truku pandero zarraren soinua. Laguntza behar duen esku bat, emaiogu denok postekoa. Herri oso baten hauzpoa, bihurtzen da neure trikitisa. Kantauritik anegualdera. Sakanako 3. festa txistor eguna izan zen. Arbizun ospatu zen urriaren 13an. Egun horretan barrakak eta buru handiak egon ziren eta txistorrako bokadiak saldu egon ziren. Guazen porroz, korrontzirekin kantu eta dantza! Bat, bi, hiru, lau, eta emamoz, ekuaterin! Kaixo, ni Sakanako 4. festei buruz hitz egingo dizuet. Altsasuko feriak urriaren 18tik 20 bitartean izan zen. Han ere gure herrian bezala animali asko eta saltzeko janari asko egon zen. Agurrezan eta bagoaz, konplazar batekin aio gabon. Herri oso baten hauzpoa, bihurtzen da neure trikitisa. Nik eskolako feriei buruz hitz egingo dizuet.
Santa Cecilia egunean, azaroaren 22an kantuz kantu taldearekin abestu genuen. Ikastolakoekin eta familia batzuekin elkartu ginen. Kaixo, ni Euskararen egunei buruz hitz egin behar dizuet. Euskararen eguna abenduaren 3 da, eta eskolan abenduaren 5ean ospatuko dugu. Udazkenean dabil, orbela dantzari. Zuaitza geratu da, adarrak ageri. Itxarongo diogu, udaberria. Hori dela eta jolas garaian kromoak banatzen dizkigute. Horrela, eskolako txoko guztietan euskaraz ari gara. Asko gustatzen zaigu eta. Handiko postoek hauztenek, diete utziko. Bizeita finua hor dira tarteko udan tanek. Kaixo, nik eskolan egiten ditugun 3. gauza kontatuko dizuet. Gure zuaitza, maitatzea, zaindu ditzagun. Gabonetan ospatzen den jaia Mari Domingo eta Olentzero. Eskolan izango ditugu abenduaren 20an. Herbolari gehienak, baso zelaietan. Enbosen doaldiak, argalak bestetan. Fruta eta fruituak, adar altuetan. Babestu eta zaindu, ditzagun benetan. Hosto berdek hori marroita gorria. Bat informazio interesgarri ekarri eguten lau haizetara irratsaio honetara gure LH3ko ikaslek eta zein ongi azaldua. Udazkenarekin jarraitzeko eta gaian sakontzeko haurrezkuntzako 5 urtekoak deituko ditugu. Hauek zuhaitzaren sailkapenen inguruko informazioa emateko gogoz datoz eta aurrera ba! Gure parte dira gora zuhaitzak. Urkia, pagoa, anitza, lizarra, artea, pinua, sagarrondoa, izeia, eskia, lanitza, lertzuna, zumarra, zedroa, aranondoa, urkia, pagoa, anitza. Kaixo lagunak. 5 urteko gelan lantzen are gara zuhaitzak eta mota askotakoak daude. Udazkenean hostoak botatzen dazkio eta basoa marrona gelditzen da. Baina daude hostoak ez dituna galtzen eta beti ez egoten direnak. Pinua, gorostia, izeia, palmondoa ez du galtzen hostoak. Aritzak, lizarrak, pagoak, makalak. Zaizkio. Eta orain ematen ari dira batzuk, adibidez. Urritza, piku ondoa, gaztaiondoa eta zagarrondoa. Eta beste batzuk udaberrian. Hauek dira gure bitxikeriak.
almondoak. Pues, jaiotzen da hondartzetan. Eta itzala egiten duen tokietan jaiotzen da. Itzala hundia da zilak eta kokoak ematen dituz. Bere enborran iletsua da. Pikuondoa baselietan jaiotzen da. Eta astu lorerik. Eta esku formadu ostoak eta beren bola glisa da. Barakizue, intxaurrondoa jaiotzen da baserrietan eta bere egurrarekin altzaiak egiten dira eta ere intxarra jatea onara osasunarentzat. Urkia basoetan jaiotzen da eta bere enborra txuria du eta ukenduak egiteko ez horientzat ona da. Gorostia basoetan bizi da, herrietan jaiotzen da. Sukarrarentzat ona da. Gabonetan apaintzeko balio du eta hotza oso aguantatzen du. Ikasi dugun guztia, zina nahi duzu ikusi pasadatila 5 urteko gela. Aritxo, zaituzte. Adar altuetan babestu eta zaindu ditzagun benetan. Hosto berdeko marroita gorria handi ertainta ziki oso deigarria. Iruztak ere dira erakargarria, bihotzan jerakoak iluragarriak. Mundu honetan ezinbestekoak gure zuaitzak. Maitatzea zaindu ditzagun, gure parte dira gure zuaitzak. Galo bero bat, haur hezkuntzako 5 urtekoentzat. Zuaitzen inguruan zerbait berria ikasi alduzu, Nik bai, eta ziur nago zuek ere ikasi duzuela. Lan paregabea 5 urtekoek egin dutena. Goazen aurrera. Irrati entzule guztiok, eskolan, etxean, prestal zaudete? Belarriak prestal dituzu, Baietz espero dut, lehiaketa astera doa eta. Jarraian, lehenengo mailako ikaslek hainbeste gustatzen zaizkizuen eta itxaroten ari zineten udazkenaren inguruko asmakizunak kontatuko dituzte. Beraz, adi eta ea asmatzen dituzuen. Gogoratu, telefono zenbakia 948 56 00 03. Aupa ekipo! Lauki zuzena da. Eta marroia da. Karratu txikiak ditu. Eta jateko da. Zer da?
Eguardion, nundi deitzen diguzu? Laugarren mailakoa gara. Vale. Badakizu erantzuna? Eta, bai, txokolate da. Betik mangoia da eta goitik bendea da. Batzuk basuak dira eta beste batzuk antuak dira. Zen da? Bai, eguardion, nundi deitzen diguzue? Kaixo gaur, hirugarren mailakoa gara, erantzuna da zuaitza. Jonak. Oso ondo, eta LH laugarren mailakoak ere lehena osmatu dezute, txokolatea. Txokolatea. Hasieran berdea da, eta udazkenean marroia eta gorria da. Eta zuaitzetatik erortzen dira, zer da? Kaixo, eguardion, nundi deitzen diguzue? Gaur hirugarren mailakoa gara, da osoa. Bai, zorionak. Hostoak eta adarrak ditu. Altuak zer da? Altuak da zer da? Kaixo, eguardion, nundi deitzen diguzue? Kaixo, laugarren mailakoa gara. Eta dakigu erantzuna, Esan. zuaitza da. Bai, zorionak. Zer moduzo irratsaioa entzule maiteok? Gustora altzaudete?
Irratsaioaren erdialdera iritsi garaia da. Baina lasai, hau ez da bukatu oraindik, asko esateko daukagu eta. Beraz jarrai dezagun. Entzuleok, mendia gustatzen altzaizu, Bai? Ziur nago orduan, LH lauko ikasle kontatzen digutena oso interesgarria egingo zaizuela. Beraz, hartu papera eta arkatza eta entzun. Aurrera talde! Ikusi mendizaleak, baso eta zelaiak, mendi tontor gainera, igo behar dugu. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaiak, mendi tontor gainera, igo behar dugu. Ez nekeak ez da bide txarrak gora gora, neska mutilak go, euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Ez nekeak ez da bide txarrak gora gora, neska mutilak. Kaixo, gu laugarren mailako ikaslea gara eta sakanako ibilbideak azalduko dizkizuegu. Trikuarrien ibilbidea, sakanaritzen lurra eta Bernoako galtzada. Espero dugu gustatzea. Bernoako galtzada bide arrestatu batez osatua dago. Galtzada bide estu eta markartsuak dira. Galtzadak erdi aroan ziren ezagunak, Burundaranatz, San Anton errekofradietako mandazainak. Sakanako herri batzuk zahar berritu zituen 18. mendean. Bide horiek merkantzia garraiatzeko erabiltzen ziren mandoak eta astoak. Trikuarrien ibilbidea. Trikuarrien ibilbidea Etxarriaranatzen kokatuta dago eta ibilbide zirkularra da, leku berean hasi eta bukatzen dena, Etxarriaranatzko kanpinean. Trikuarrien ibilbidea 10 trikuarrien hondakinez azaltzen dira. Dolmen edo itrikuarria gorputzak erotzeko eraturiko monumento megalitikoak dira. Luzera 4 ordu eta 15 minutukoa da. Distantzia 14,9 kilometrokoa. Desnibela 610 metrokoa eta zailtasuna erdi altua. Sakana aritzen lurra. Sakana aritzen lurra ibilbidea dantzalekuko aristian dago kokatua. Ibilbidean sakanako aristiek ontzigintzarekin izandako harremana azaltzen du. Sakanak basoetatik ateratzen ziren. Aritzak baleontziak eraikitzeko erabiltzen ziren. San Juan baleontzia Euskal Herritik Ternuara joaten ziren. Zama ontzi transozeanikoen adibide bat da. San Juan ontzia berditzen ari dira. Ibilbideak dituen 7 kilometrotan hainbat informazio panel aurkitu daiteke. Hau izan da guztia. Agur! Neska mutilak go, euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Ez nekeak ez da bide txarrak gora gora, neska mutilak go, euskaldunak gara, Euskal Herrikoak.
Haupa LH lauko ikasleak. Seguru nago, eman duzuen informazio guztia eta gero, asteburu honetan bat baino gehiago mendibuelta bat egitera joango dela. Hurrengo gonbidatuak martxa pixka bat jartzera datoz, eta udazkenaren inguruko abesti bat abestu eta dantzatuko dute. Lagunduko aldiegu? Goazen denok abestera eta gorputz horiek mugitzera. Azer nolako martxa jarri duten aurrezkuntzako 2 eta 3. mailako ikasleek. Entzuleo gerria mugitu eta beste alduzu, Hemen behintzat giro aparta jarri dute gure 2 eta 3 urteko ikasleek. Deno jarri gaituzte dantzan. Zorionak ekipo. Orain, LH 5. mailakoen txanda da. Hau pasuek. Galdetu iparaizeari, zeren beldura izeni, oraino ez baizazi. Egun sentiko intza, lorele horren printza. Egunon, 5. mailako ikasleak gara, Jasmin eta Milenka, eta gaurkoan David Rodriguez 4. mailako enarren eta 1. mailako narexen aita elkarrizketatuko dugu. Elkarrizketa perretxikoen inguruan izango da. Dakizuenez, perretxikoak biltzeko garaia da eta David perretxiko zale handia dugu. Egunon, David? Egunon. Zenbat perretxiko mota daude? Pila bat, milaka eta milaka daude, eta gainera lurralde eta zonalde bakoitzean bereak daude. Esango diguzu zeintzuk diren ezagunenak eta preziatuenak? Hemen zonalde hontan ontxoek eta udaberriko zizak dira. Eta preziatuenak de bai. Eta zuri zeintzuk gustatzen zaizkizu gehien? Neri ontxoek asko gustatzen azkit, eta de bai trompeta de la muerte deitzen dena edo kantareluz.
Eta gutxien? Ba, ez dago bat hola gutxiena gustatzen zaitik. Denak gustatzen zaizkit. Nolako perretxikoak eta zein tamainakoak hartu behar dira, eta zeintzuk bertan utzi hartu gabe? Ba, batez ere, ezin dituzu hartu, ez dituzunak ezagutzen. Beti, hartu behar dituzu ezagutzen dituzunak. Zergatik, poizointxo da eta oso garrantzitsua da, ez hartzea bestela ospitalera joango zara. Así que, erne egun beti, eta ezagutzen dituzunak. Gero, tamaina ez du inport benetan. Perretxikoak estalita egoten dira edota erraz ikusten dira. Ba, erdi, ze ateratzen dira, baina batez ere egoten dira ingurumenarekin estalpean pixkat eta, bueno, begirada inbarruzu pixkat oitu. Zein hilabetetan izaten dira perretxiko gehien? Ba, hilabete gehien, urte aro osoan egoten dira, baina gehiena irailetik azarora. Urtean zein sasoietan joaten zara perretxiko bila, eta zenbat aldiz hilabetean? Bueno, esan dudan bezala, gehienak gaudenez irailetik azarora, ba, orduan joaten naiz orduen. Eta ekainean de bai joaten naiz pixkat. Nora joaten zara? Ba, batez ere hemen etxarrin ibiltzen etxarriko basuen, baina baten bikotea bazangoa da, ba, han debe ibiltzen naiz. Bakarrik joaten zara perretxikoak biltzera? Ba, askotan bai, baina bestela lagun min batekin joaten naiz. Non sartzen dituzu perretxikoak biltzen dituzunean, plastikoetan biltzea ona da, ala saskian bildu behar dira? Beti saskien edo saretuen. Garrantzitsua, ze gainera plastikoko boltsetetan egosi edo txartu egiten dira errezago, eta gainera esporak ez dira ateratzen, eta gainera egiten dira zapaldu egiten dira beraien artean. Pasoko edo zelaietako zein zonaldetan hartzen dituzu perretxikoak? Ba, segun ze ziza klase diren, ateratzen dire leku batean edo bestean. Ontsuak eta basoetan, baina adibidez udaberriko zizak ateratzen dire belaietan. Nola sortu zitzaizun perretxikoak biltzeko zaletasuna? Ba, txikitan aitarekin, hasi nintzen. Zergatik gustatzen zaizu? Ba, mendian ibiltzea gustoko dut, eta gainera naturarekin harmonio hori, eta gainera oso goxoa daude. Zenbat urte dara mazu perretxikoak hartzen? Ba, hartzen gola gehiago, ba, 15 urte, hola. Entzun dugu mendian perretxiku zale asko galdu egin direla. Zu noiz behi galdu zara? Zer egin behar dez galtzeko? Batez ere, ni bakarri joaten balin banaiz, beti iparrorrotza eramaten dut boltsikoan jakiteko kokatzen nun nangoen. Eta beti eukiko behar duzu erreferentzaren bat, mendi puntaren bat, errekaren bat, edo horrela. Eta galtzen balin bazara, bideskaren bat bilatu, edo errekaren bat, eta ze errekak azkenean ibaietan bukatzen dute, eta leku ezagunetan. Nola sukaldatzen dituzu hartzen dituzun perretxikoak? Ba, sukaldatu dizezke era askotan. Normalean baratxuriakin eta arrautzakin, baino de bai, arroza, haragi gixatuarekin, edo nire semei asko gustatzen zaie makorreiekin. Eskerrik asko gure irratsaioera etortzeagatik. Oso gustora entzun ditugu zure azalpenak, eta espero dugu zaletasun horrekin jarraitzea eta perretxiko asko biltzea. Agur! Egun sentiko intza. Zer nolako elkarrizketa talde, zoragarria. Badakigu zaila dela zuzenan emititzen den irratsaio batean mikrofonekin eta hainbeste pertsonen aurrean elkarrizketa bat egitea. Baina beldurrak alde batera utzi eta bikain aritu zarete. Zorionak!
Bestetik, eskerrik asko David, onaino hurbiltzeagatik guzti hau kontatzeko. Bueno, irratsaioaren amaierara iristen ari gara, baina aurretik, 6. mailakoek datozen egunetako eguraldiaren iragarpena zein den esango digute, eta berriki, Hego Korean egin den goi bilera garrantzitsu baten berri emango digute. Aurrera goaz lau haizetara irratiarekin. Topera nau Geurin orkez nau geldituko Egun goibelau, egun argi bigurtu naitot Gaurkoan gogo bateko teta Kale gerdizen ez dut inoren baimenik Bier dantzan hasten nazi Dantzan kalie Danak begirege Kaixo, intza odei eta oian gara eta eguraldiaren iragarpena emango dizuegu. Aste hasierako haize bortitza alde batera utziz, azken egunotan eta datozen egunetan ere antizikloiaren babesean jarraituko dugu. Giroa egongora izango da, eguzkitsu, baina goizean belainoa izango dugu. Hego haize biliko da, bert borraskak haize beroa ekarri digu ia Europa osora. Ohiko temperaturak Euskal Herrian bataz besteko 3 grado igota. Beraz, azaroa bukatzeko temperatura nahiko goxoa izango dugu. Momentuz aterkia ezatera, Baina gaur etxarrin seguraldia izango dugu, intza? Gaur, azaroak 29, zeruan, odei gehiago agertuko dira. Batez ere, eguerditik aurrera. Baina erdi mailako odeiak eta goi odeiak izango dira eta giroa berriro ere eguzkitsua izango dugu sakanaldean. Hegoaldeko haizea ibiliko da. Temperatura maksimoak igo egingo dira etxarrin. Eta minimoek berdintzu jarraituko dute. Eta bihar seguraldia izango dugu oian? Bihar, azaroak 30 giro egongora eta eguzkitsua jarraipena izango dugu. Tarteka erdi mailako odeiak eta goi odeiak sartuko dira, baina eguzkiari ez diote trabandirik egingo eta giroa argia izango da. Eguna hotzetik hasiko dugu, baina eguerdi partean giroa epela izango da. Temperatura maksimo altuekin jarraituko dugu sakanaldean, 18-20 gradu ingurukoak. Hego haize ibiliko da. Horrela bukatuko da hilabetea. Azaroak eguraldi aldakorra ekarri digu, baina bukaera oso eguraldi lasaia izango dugu. Eta hilabete hasieran nolakoa izango da, intza? Igandean hilabete berriari ongi etorria emango diogu, temperatura epelekin egunean zehar. Orduak igaro bala, odeiak ugarituko dira, baina ateri eutsiko dio, ez du euririk egingo sakanan. Goizean zeru oskarbi egongo da eta etxarrin baliteke belaino egotea. Arratsaldean berriz odeiak pilatuko dira. Gabeko temperatura apur bat altuagoa izango da eta beroenak berriro ere oso goixoak izango dira. Eta eguraldiaren iragarpenarekin bukatzeko zer kontatuko diguzu odei? Asko kezkatzen gaituen gai batean arreta jarriko dugu. Aste honetan Hego Korean munduko 175 agintari bildu dira plastikoaren inguruko erabileraren hausnarketa egiteko. Munduan, 460 milioi tona plastiko ekoizten dira urtean, eta horietako asko itsasora oiaten dira. Hainbat plastikok 1000 urte baino gehiago behar izaten dituzte desegiteko, ikaragarria. 2050 urtean ozeanetan plastiko gehiago egon liteke arrainak baino. Badakizue, arrainak mikroplastikoak jaten dituztela eta guk arrain hori jaterakoan mikroplastikoak jandoko ditugula ere. Eta oso txarrak dira osasunerako, baina ez kezkatu momentuz arraina jan dezakezue. Begira, Kongon, Afrikan gertatutakoa plastiko zaborrak erabat estali du urtegi baten irteera, eta horregatik zentral hidroelektrikoak ezin izan du energiarik sortu. Izugarria! Bueno, eta bukatzeko datu hauek ikusita plastikoaren erabilera murriztera animatzen zaituztegu, eta alden neurrian birtziklatu eta berrerabili plastikoa mesedez. Hau izan da guztia, eskerrik asko eguraldiaren iragarpene arreta zentzuteagatik. Hurrengora arte! Ur! Dantzan kalie Danak begirege Dantzan kalie Eurize da Eurize da
Lan bikaina talde. Oso interesgarria eta beharrezkoa kontatu eta eman duzuen informazio guztia. Aupa zuek! Bueno, eta ikasturte honetako lehenengo irratsaioarekin amaitzeko, LH bigarren mailako ikasleek udazkena eta mitologia elkartzen dituzten beraiek sortutako ipuntxo bat kontatuko digute. Beraz, belarria prest eta gozatu ipuñaz. Aurrera ekipo, zuen txanda! Bototiko izera, erratzak airean, sorgina bazebiltzan, bideko librea. Han bototiko izera, erratzak airean, sorgina bazebiltzan, bideko librea. Bota zieten ura Durango parean, erratzak itzalita, erori zirea. Bota zieten ura Durango parean. Alain, Naia eta Sorginak. Behin batean, Naia eta Alain basora joan ziren, eta Mari eta Sorginak dantzan ikusi zituzten. Sorgin bat eta Alaini ikusi zituen orduan dantza egitera joan ziren. Dantza sekitalako bueltaman Marik eta Naia eta Alain desagertu egin ziren. Azkenik Sorginak edabe bat egiten zuten eta Naia eta Alain agertu ziren. Arabazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila irratsaioko plazan. Aizeziztu batek eramaten duen hotxa besterik ez gera, handitasunean murgiltzen den galtutako txaren tankera. Errekak bezala aldapan bera, indarra batuz beti aurrera. Ala da bizitza, segundo bateko aukera. Gaur, bihotza ustuz beldurrik gabe bizi garela. Gaur, arimari entzunta ohartu gabe izan naiz askea. Elkartu gaituen bideak hautsi ditu nire kateak. Bihotz odolarru taragi ez alda denok garena. Zuekin, amak! Bota zieten ura Durango parean, erratzak itzalita, erori zirea. Bota zieten ura Durango parean, erratzak itzalita, erori zirea. Txalo bero bat, zoragarria bigarren mailako ikasle kontatu berri diguten ipuina. Oso polita izan da, jarraitu horrela. Eta irratsaioaren amaitu aurretik, aipatu nahiko nuke, hurrengo asteazkenean erdozia eskolara etorriko dela euskalkien inguruan hitz egitera, 5 eta 6 mailako ikasleekin. Honez gain, hurrengo ostegunean euskararen eguna ospatuko dugu eskolan. Eta orain bai, entzule maiteok, plazerra izan da ikasturteko 4 haizetara lehenengo irratsaio hau zuekin partekatzea. Maila guztietako ikasleak eta euren lanak entzuteko eta hauetaz gozatzeko aukera izan duzue. Eskerrik asko irratsaioa entzun duzuen guztioi eta bertan parte hartu duzuenoi ere. Espero dugu gustatu izana, eta gu bezain beste gozatu izana. Besterik gabe, ondo segi eta beste bat arte entzuleok. Zaindu! Hotxoen antzera, aldera, uzkurtu gabe, koldartu gabe. Hotxoen antzera, izutu gabe, eta
elkarrekin egindako bidei luzeak markatu zituen aztarnak. Elurra eta lurra, amildegi hartan pausatu den arranoa. Egan astera doa, eta nik igo nahi nuke makalea. Eta nik igo nahi nuke makalea. Antzera, aldera, damutu gabe, itxutu gabe. San Donato Eskola Publikoa. Lau haizetara irratia.